Andoni Ortuzarrek Alderdi Popularraren presidente den Mariano Rajoyren agertzea eskatu du Bárcenas auziaren gainean argipenak eman ditzan. Adierazpen hauek Eusko Alderdi Jeltzaleak Bilbon duen Sabin Etxea egoitzan egin ditu, diputatuen biltzarrean CIUko bozeramaile den Duran Lleidarekin batzarra izan ostean. Kataluniarekin harremanak sendotzen ari direla adierazi du Euskadi Buru Batzarreko buruzagiak. Egoera politika ere aztertu egin dugu, eta etorkizunari begira ere aztertu egin behar dugu zein izango dan gure jarrera eta ia posible dan postura amankomun bat edukitzea gaur egun bizi garen egoerarekin. Bárcenas auziari dagokionez, bai Ortuzar eta bai Duran Lleida biak ados agertu dira Mariano Rajoyk azalpenak eman beharko lituzkeela. Bien hitzetan Alderdi Popularreko diruzainoia den Luis Bárcenasen akusazioen inguruko argipenak eman behar ditu bai ala bai Espainiako presidente Mariano Rajoyk. Horren kasuan agertzen ari diren egunero berritxarrak argitzea alden neurrian, eta horregatik berriro eskatzen diogu Rajoy presidenteari bere konparezentzia Espainiako Kongresu diputatuan. Ortuzarrek gehitu duenez, bide propioen bidez eman beharko lituzke azalpenak Rajoyk eta ez zentsura mozio baten ondorioz. Agerraldi hori ez bada gertatzen edo Rajoy presidenteak ez badu onartzen, horrek esan nahi du zerbait izkutatu nahi duela eta zerbait txarra atzean dagoela. Edozein kasutan, Duran Lleidak baieztatu duenez, zentsura mozioa emango balitz, CIUk ez luke bozkatuko ezta babestuko ere.